Nafarroak koronavirusaren 454 kasu positibo zenbatu ditu azken orduetan. Atzo jakinarazi zen 83 eta 94 urteko 6 pertsona hil zirela horietako bat aurreko egunean. Nafarroko pobrezi larria 25% jaitsi da azken urteatan. Errenta banaketa berdinago duen estatuko erkidegoa da foru komunitatea. Elikagai osasungarriak naturalak hurbilekoak eta garaikoak sustatu ditu osasun departamentuak ikasleen artean. Koronavirusaren pandemian landa inguruneko emakumek zaintzan eta elikagaien horniketan izandako papera nabarmendu du Gomez kontseilariak. Maria Txibite Nafarroko gobernuko presidenteak esan du alderdi guztiekin hitz egingo duela 2021erako Nafarroko aurrekontu orokorren inguruan akordioa lortzeko. Udal zaingoak ikastetxetan, guraso eskoletan eta erretiratuen elkartetan ematen duen bide segurtasuneko eta gizabidezko hezkuntzako prestakuntza eskaintza egokituko du. Iruñako udalak berriz ere sustatuko ditu gurasotasun positiboko taldeak gurasoi prestakuntza eskaintzeko estrategia personal zein emozionalen eta hezkuntza estrategien inguruan. Iruñako planetarioan erakusketa Uriz bi aizpak urriak 17 arte. Galaxiako lorezaina Iruñako planetarioan larunbatean eguerdiko 12 proiekzioa. Igandearen musikak kontzertua duo koriki kondestableko zibiboxan igandean eguerdiko 12. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako datuen arabera, koronavirusaren 454 kasu positibo berri zenbatu dira azken orduetan Nafarroan. Osasun sistema publikoan 3.519 PCR froga egin ondoren 12,6 positibo eman dute. Kasu berrien 167 Iruñerrian daude. Tuteran 15% eta Lizarraldean 4%. Gainerako positiboak 14% Nafarroko beste eremu batzutan banatzen dira. Iruñako egoerari dagokionez sailburuak baztertu egin du bere konfinamendua. Gaur egun ez da hori egoera, baina ebaluazioa dinamikoa da etengabea, adierazleen bilakaeraren araberakoa gaineratu du. Indurain osasun kontseilariak azpimarratu duenez, bigarren olatu hau indar handiarekin sartu da leku guztietan, baita Nafarroan ere egoera zail batetik abiatu bai ginen. Halaber, ohartarazi duenez, kasuen etengabeko gorakadaren ondorioz datozen egunetan ospital sisteman izan dezaken eragina aurreikusita kudeatu behar da. Nafarroko ospital sarean 272 pertsona daude koronavirusarekin ospitalaratuta horietako 35 zainketa intensiboko unitate postuetan daude eta 42 etxean ospitalaratutak. Gainerakoak 185 paziente plantan daude. Santos Indurain kontseilariak aitortu du ospitaletan Nafarroko asistentzia sistema osoan bezala tensioan nabarmentzen dela. Kasu askok sarea tenkatzen dutelako eta gora egiten ari direlako. Kontseilariak adierazi duenez une honetan 82 profesional ari dira bilaketa lanetan, rastreoan Defentsa Ministerioko 30 profesionalez gain. Hoiez gain Nafarroko osasun zerbitzuko 110 profesionalek txandaka lan egiten dute eta datozen egunetan beste 30 profesional sartzea aurre ikusten da. Nafarroko 11.955 herritarrek pobrezia latza gainditu dute 2019an premia larriko egoeran zeuden 58.866 pertsona izatetik 36.911 izatera igaro da. Hots herritarren artean 7,6tik egungo 5,7%. 25% jaitsiera honek estatuan kalte gutxien duen komunitate moduan utzi du foru komunitatea, 6. izanik abiatu bazen ere. Gainera, koefizientea kasu errenta banaketa berdinagoa duen lurraldea da. Osasun departamentuak Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuaren bitartez elikadura osasungarria sustatzen du eskola adinean aurkitzen diren ikasleen artean. Era horretan landare freskoak kontsumitzea bultzatzen du garaiko eta hurbileko produktuei lehentasuna emanez eta produktu industrialak murriztuz.
Baitere, edari azukredunak eta energetikoak saihestea gomendatzen die familiei. Itziar Gomez Landa Garameneko eta Ingurumeneko kontseilariak COVID pandemiaren garaian emakume baserritarrek zaintzan eta elikagaian horniketan izandako paper garrantzitsua nabarmendu du. Horrela azaldu du atzo ospatu zen Landa Inguruneko emakumeen nazioarteko egunaren baitan, Erdialdeko eta Izar-Beibarreko garapenerako partzuergoak antolatutako jardunaldian. Jardunaldia gai honi buruzko izan da, Landa ingurunean berdintasunerantz aurrera egiteko lankidetzan aritzea eta online eran garatu da. Covidaren krisia dela eta Nafarroan ezarritako arau bereziaz errespetatuz. Saioan parte hartu dute baiteren Nafarroko Berdintasunerako Institutoko zuzendari kudeatzailea den Eba Isturizek, Izar-Beibarreko mankomunitateko lehendakaria den Sabina García, eta Erdialdeko garapeneko partzuergoko Alejandro Antoñanezek. Gomez kontseilariak gogoratu du Nazio Batuen erakundeak bultzatuta egun hau ospatzearen helburua dela Landa inguruneko emakumeen paperaren eta premien inguruan kontzientzia sortzea. Aurten gai nagusia hau da, Landa inguruneko emakumeen erresilientzia eraikitzea COVID-a dela eta modu horretan pandemia honetan duten egiteko aldarrikatzen da. Personak eta etxea zaintzeko aparteko lana eta lanez ordaindua gehitu baitzaie. Horri ondorengoa gehitu behar zaio, Landa inguruneko emakumek hainbeste aldiz aldarrikatu dituzten arazoak, hotz garraio arloan eta interneterako konexion dituzten zailtasunak. Osasun zerbitzuetara, gizarte zerbitzuetara, aisialdira eta adineko personak eta haurrak zaintzeko laguntza egokietara iristeko. Edota hori guztia haien lan bizitzarekin uztartzeko gogoratu du. Gomezek halaber esan du pandemiaren hilabete hauetan garrantzitsuak izan direla Nafarroko nekazaritzan eta abeltzaintzan lan egiten duten emakumeak, eta funtsesko papera bete dutela elikagaien horniduran, une bakar batean ere elikagairik gabe ez gara geratu eta. Nafarroko gobernuak Bildurekin itunik egiten ez badu aurrekontuak onartzea erraztea eskaini du Navarra Sumak eta horren ondotik Txibite presidenteak hedabideen aintzinean esan du bere jarrera martxotik lantzen ari den berbera dela. Pandemiaren aurrean foru dekretuak onartuta, indar politiko guztiekin hitz egitea. Ez dut ulertzen alderdi politikoen arteko beto gurutzatuak hastea, gobernuaren nahia guztiekin hitz egitea jarraitzea da eta aurrekontuak aho batez onartzen saiatzea edo gutxienez aurkako botorik gabe. 8 dekretuetatik 7rekin egin dugun bezala adierazi du lehendakariak. Aurrekontuak garaiz eta behar bezala onartzea nahi duela esan du alegia, abenduaren 31 beranduenez. Navarra Suma eta Bildurekin izan dituen bileren inguruan Txibitek esan du mahai gainean jarri dizkieten hainbat dokumentu eta proposamen aztertuko dituztela. Ikasturtean zehar ikastetxetan zein erretiratuen elkartetan ematen ohi duen bide segurtasunari eta gizabidezko hezkuntzari buruzko prestakuntza eskaintzari heldu die berriz Iruñako udaltzaingoak. Saioak egokitu egin dira indarrean dagoen segurtasun araudiarekin bat. Pasaden ikasturtean, koronavirusaren pandemiak eragindako egoerak gorabehera, 20.000 lagunek baino gehiago hartu zuten parte prestakuntza programa horietako hitzaldi eta jardueretan. Iruñako udaltzaingoko bide segurtasuneko alorraren menpe dagoen elkarbizitzaren aldeko hezkuntza taldeak egiten du prestakuntza. Talde hori 2 azpitaldetan banatzen da ematen den prestakuntzaren arabera. Bide hezkuntzako azpitaldea eta gizabidezko hezkuntzako azpitaldea. Bide hezkuntzako programan, pasaden ikasturtean 2019-2020koan guztira 53 ikastetxek zein desgaitasuna dutenen zentroak hartu zuten parte, eta 9.536 ikasle egindako 315 jardueretan. Udaltzaingoak ematen dituen gizabidezko hezkuntzako saioetan 10.178 lagun izan ziren eta ikastetxetan, guraso eskoletan eta erretiratuen elkartetan eskaini ziren. Programa zibiko honetan 26 prestakuntza jarduera egin ziren. Iruñako udalak berriz ere gurasotasun positiboko taldeak sustatuko ditu ikasturte honetan, gurasoi prestakuntza eskaintzeko estrategia personal zein emozionalen eta hezkuntza estrategien inguruan.
Prestakuntza ikastetxe publiko eta itunduetan eskainiko da, guraso elkartekin koordinatuta. Aurrez aurreko izatea aurreikusita dago beti ere osasun egoerak ahalbidetzen badu. Hala ez baliz online egiteko aukera baloratuko litzateke. Informazio gehiago eskuratu daiteke parentalidadagintzari.com eta educacionpamplona@pamplona.es helbidetan. Eta 615 783 eta 944 telefono zenbakietan. Udalaren ekimen honen xedea da familiei gizarte eta hezkuntza baliabideak eskaintzea eta familia arteko bizikidetza positiboak erdiesteko prestakuntza lagungarri antolatzea. Guraso eredu egokiak landuko dira elkarrekiko errespetua, ardura, malgutasuna eta tolerantzia oinarri dituen hasiera orekatua garatzeko. Urizpi aizpen erakusketa ikustekoa Hondarra eguna Iruñako planetarioan. Mendeko nazioarteko proiekzio handiena izan zuten Nafarroan. Jaiotako emakumeak dira ziur asko Josefa eta Elisa Urizpi aizpak. Konpromiso sozialaren eta balio demokratiko unibertsalen aldeko borrokaren benetako adibidea dira. Badostain eta Tafallako natiboak, irakasleak, abangoardista, feministak eta iraultzaileak, bi nafar atipiko ziren bere garairako. Galaxiako lorezaina, proiekzio Iruñako planetarioan larunbatean eguerdiko 12. Inazio esne bidea irudikatzen duen galaxiaren lorategia mantentzeaz arduratzen da. Bere bizitza landaren eta loren artean igarotzen da espaziora joatea eta izarren artean bidaiatzea amesten duen bitartean. Espaziotik iritsitako izaki maitagarria lorategira iristeak Inazioren bizitza betirako aldatuko du. Igandean eguerdiko 12 Kondestableko Zibi Boxean duo koriki musika ezoiko kombinazio instrumentalari klarinetea eta gitarra ikusgarritasun eman nahi dion proiektu musikal gisa jaio zen. Baina potentzial artistiko handiarekin instrumentuen moldakortasunari eta sar dezakegun errepertorio aberatsari esker. Estilo eta jatorri ezberdineko obrez osatutako programa anitza. 19. eta 20. mendetako Europako konpositoren errepertorioa. Schubert eta Satie bezalakoak hegoamerikar musikagilekin, ala nola Heitor Villa-Lobos edo Astor Piazzolla eta lotura duen konpositorea. Europako eta Brasilgo musikaren artean Darius Milhaud.